Iasko maiatzetik ona labetar naik aliantza bat daramagu lan baldintzen inguruan borrokatzeko, batez ere gazte eremuari dagokionez helburu desberdinekin. Alde batetik gazteriaren artean klase zapaldu kontzientzia bat sortzea eta dagozkigun eskubideen inguruko ahalduntze bat bultzatzea. Eta beste alde batetik ere, ba, sindikalgintza gazte eremura hurbiltza. Gaur egungo gazteriak orokorrean sindikatuak oso urrunak sentitzen dituelako, eta ernai ikuste dugulako sindikatuak badila tresna bat, baliatu beharrekoak, ba, gure eskubideen alde borrokatzeko. Eta aliantza horren baitan, iaztikon hainbat gauza egin ditugu, eta gaur hemen egotearen arrazoia da, duela hilabete batzuk publiko egin genuen lan eskubideen gida. Dela, ba, momentu honetan legearen arabera gazteok eukiberko genituzken oinarrizko lan baldintzak. Orokorrean errespetatzen ez direnak, eta hori da gaur ona ekarri gaituena. Iratik esan dugu moduen, orain dela hilabete batzuk aurkeztu genduen gazteen lan eskubideen gida, hori zabaltzeko eta sozializatzeko aurkezpenak egiten joan gara hiriburuetan eta orain eskualdetan egiten gabiltza bi erakundeen artean. Eta horrekin lotuta ekimenak egin ditugu lau herrialdeetan. Hau azken ekimena izango litzateke eta Bilbon erabaki dugu Burger Kingean egitea. Oso adierazgarria delako alako enpresa non batzen diren bai bezero bezala gazteak eta bai langile bezala ere gazteak, baina gazte horiek sarri askotan ez dute izaten langile direnaren kontzientzia ere, eta orduan ez dute uste ezagutzen beraien dagozkien lan baldintza horiek. Alako enpresak, bai Burger King, bai Telepizza, bai Bokata eta antzekoek urtero kriston etekinak izaten dituzte, eta etekin horrek posible izateko lan eskubideen zapalketa gazteekiko izugarria izaten da. Ohikoak eta egunerokoak dira itxarmena bera ez errespetatzea, sindikalgintzari izugarrizko erasoak egitea, ordu estrak, eta bar, eta bar. Orduan gaurre ona ekarri gaitu eskubideen gida banatzea, behintzat legeak zer bermatzen dien jakin dezaten, eta jakin dezatela ere tresna badutela antolatzeko eta borrokatzeko eskubide horiek areagotuz, eta guretzat beharrezkoak izango liratezkenak, ez legeak jasotzen dituenak.